nire erlojun arabera ja laurek die, osea, que ja, ez dakit kano etorriko den edez, baina hasingo ginake. Hasiko gara ordezpenen berri ematen, Eusko Abertzaleak taldean Arantxa Zubizarretak Saioa Andres ordezkatuko du, Euskal Sozialistak taldean González jaunak Marañon Andrea ordezkatuko du, baita ere Eusko Abertzaleak taldean Galvez jaunak Bildu taldean González Andereak ez dakit barkatu, Iraola jauna ordezkatuko du, eta baita ere Bildu taldean Karrere jaunak, Izagirre jauna ordezkatuko du. Vale. Honekin, hasiko ginake lehen puntuarekin. Lehen puntua da akta onartzea, ezer esateko ez badago onartuko genuke, beraz, hau batez onartzen da. Bigarren puntua, batzordean hau erantzuteko galderak, basotik, fundazioaren ingurukoak, ekonomia sustapeneko, turismoko eta landa inguruneko departamentuko foru diputatori zuzendoak, EH Bildu batzarkide taldeko Iraola jaunak aurkeztua. Otamendi Anderea, zu daukazu hitza. Eskerrik asko, lehendakari jauna. Ekainaren 9an, Gipuzkoako Foru Aldundiak basotik fundazioaren aurkezpena egintzun, eta ordutik badago interesatuentzako telefono bat eta korreo elektroniko bat eskura harremanetan jartzeko fundazioarekin. Hala ere, basotik fundazioaren estatukoak ez dira Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu, eta gu gure aldetik idatzizko galdera formulatuta eskuratu ditugu, baina bai iruditzen zaigu Gipuzkoako Foru Aldundiak hasierako 2 milioi euroko inbertsioa eta aurrengo 5 urteetan 8 milioi euroko inbertitzeko asmoa agertu dula, eta gardentasunan eta kontrol publikoaren izenean honako galderak zuzentzaizkiogu Javier Larrañaga diputatu jaunari. Zergatik ez diran fundazioaren estatutua Gipuzkoako aldizkari ofizialen argitaratu eta noiz publiko egiteko asmoa dagon, kainetik hona zenbat interesatu jarri diran basotik fundazioarekin harremanetan, eta fundazioaren aginte organoetan izango aldan batzar nagusietako talde politikoen ordezkaririk, gainerako foruko erakundetan bidegin edo izfen edo etorlurren dauden bezala. Eskerrik asko. Eskerrik asko Otamendi Anderea, Larrañaga jauna, zu dezu hitza. Oso ondo, eskerrik asko. Atzalde hon danoi. Galdera oso konkretuek die, oso zehatzak, beraz erantzuneke zehatzak ematen saiatuko naiz. Argibide gehiago behar izan ezkeo, zuen esku, ez. Lehenengo galderak esaten duna, zergatik ez dira fundazioen estatutuek gaun argitaratu. Ez dakit inoiz argitaratu dien, desde logo ez die argitaratzen, nik ezautzen ditutan urte hauetan behintzat. Ez da olako alde batetik ez derrigortasunik, ez dago inungo prozeduraik hortako, beraz, hainbat fundazio nik ezautu ditutanak, osatu dienak ez die argitaratu, beraz, kasu honetan ez da behin. Horrek ez du esan nahi, inok interesa eukiko balu edo eskatu ezkeo, gaina ulertu dizut zeuek jaso dezuela, eta guretzako logikona da honek gorpuzten dijuen bezala eta web mailan presentzi duen bezala, askotan egiten den bezala. Fundazioko web gunetan baitare helburuek, estatutuek ez danak hor zintzilikatzen die, beraz, hortik jongo gea. Baina bitartien, ni eskaintzean nijuen, interesa izan ezkeo ez daukeula inongo arazoik, baina jaso badituzue, perfecto. Eta inok interesik izango balu, desde luego, zuen eskura duzketzuen. Ekainetik ona zenbat interesatu izan ditugun, nik distingiuko nituzke edo bereiztuko nituzke pixkat formalki jaso ditugunak eta gero informalki jaso ditugunak, ez? Informalki asko izan dira, pixkat kanal guztietatik, ez? Jaso ditugun interesak, formalki bai telefonoz edo korreoz jaso ditugunak 153 izan dira, konkretuki, bai? Formalki registron dauzkeunak. Horiek gehitu beharko ginozke,
informalki izan ditugun eskaera eta interes adierazpen guztiek. Eta azkenik, fundazioen aginte organotan izango aldien talde politikoen ordezkariek, azkenengo bai etorkizuna eraikiz inguruen eta osatu ditugun fundazio danetan bezala, oain hasiera baten bintzat ez daukagu asmoik, gainea hor osatu dielako beste mai politiko batzuk, eta inkluso bai gai honen inguruen, eta bai basuen inguruen, eta naturan inguruen landu dienak, juntau geanak, itzein deunak, eta bar, beraz, fundazioen ez dago asmoik, baina egile da, hainbat mai osatu diela eta eratu diela, precisamente, debate horiek eta elkarrizketa horiek mantendu ahal izateko. Eskerrik asko Larrañaga jauna, Otamendi anderea. Bai, eskerrik asko. Orduan, ulertzen dut, estatutotan jartzen dunan arabera, patronatua edo osatuko litzeke mendi eta natura ingurunearen foru diputatuan presentziakin, mendien eta natura ingurunearen zuzendari nagusiakin, nekazaritza eta lurralde orekaren zuzendari nagusia, finantzia eta aurrekontuen arloan zuzendari nagusia, eta gero badago Gipuzkoako Foru Aldundiak izendatutako boskide. Beraz, boskide horiek ez lirateke alderdientzat gordeta egongo, ulertzen dut, eta beste etorlur edo izfen edo bidegin egiten den bezala ez da ordezkaritza planteatuta. Eta bestetik, akaso ez dago formulatuta galderan, baina bai gustatuko litzaiduke jakitea, ia jendeak zeditutako eremuetan edo lur sailetan pentsatuta daukazuen ze kudeak eta eredu aurrera emango dezuten baso eremuetan, eramango dan. Eskerrik asko Otamendi anderea, bukatzeko Larrañaga jauna. Bai, galdera bakarra izan da, ezta, kudeaketan ereduen inguruen. Bain, haigeana da, porque fundazio bat eratzieke bere pausue dauzke, ezta, orduan, administratiboki ja bukatzen haigea, eta ja espero dugu, ja horrengo 2 astetan edo hola ja eskriturak badauzkeu, ja sinatu ditugu, paralelo nahi gana da baitare, zuzendari postu izango duen, eta pixkat lidergue izango duen personan bila, eta gaina publikoek izan die, beraz ikusiko zen ituzten, udera aurretik hasi ginelako, eta ja behin persona horrekin, hasiko gea, oain arte egin da dauzkeun lanak, bai eredu, gestio ereduek, bai eredu finantzieruek, pixkat orokorrien modelo guztile lan zen. Beraz, hori izango dugu aukera elkarbanatzeko eta garatzen guezen bezala konpartitzeko. Eskerrik asko Larrañaga jauna, honekin bukatuko genuke bigarren puntua. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta pasako ginake 3. puntura. Hirugarren puntua, baso biziak plataformaren agerraldia. Diez López jauna daukagu azalpenak emateko. Eskerrik asko, ongi etorri. Ongi etorria, Diez jauna, zure da izan.
Eskerrik asko, lehendakaria. Arratsaldeon danori, nik aurkeztu dut nire burua, Jose Radien naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, ekologian doktorea naiz, eta, baso biziak plataforman eskariari, kasu eginez, gaur etorri izan da zona, apurtxo bat basoen inguruan eta berba egiteko. Esan behar dut, ni zientzialaria naizela, baina esperientzia handia dugu ikerketa taldean, bereziki Gipuzkoan egin izan ditugun errestaurazio proiektutan azkenengo 25 bat urtetan. Bizkaitarra izan arren. Hori esan da, aurkeztu ingo dizuet azkar, baso biziak plataforma, iaz eratu izan zen, 15 taldek osatu egiten dute plataforma hau, eta bere helburu nagusia da jasangarritasunerantz baso politika aldatzea, bertako basoen alde eta onura soziala aldarrikatuz. Eta bereziki aipatu egiten zidaten baso babesleen kontuak aipatzea. Postekoa da, gaur egun olako gizarte zibilaren mugimendua ikustea 15 talde, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta plataforma batetan helburu amankomunak konpartitzea eta bereziki euren jarduerak izaten dira formakuntzari begira, ekintzak, esate baterako landaketa kolektiboak, ibai garbiketak eta bar, eta divulgazioa. Hortik helduta, baso babesleen kontuari helduta, badago kezka bat, mugimendu konservazionista, eta da Euskadiko basogintza planak, urte mordoa dituena, proposatu egiten zituen beste gauza batzuen artean baso babesleak sortzea. Guztira, 1.000 hektariatik gora, Gipuzkoan mordoa, eta momentuz ez da sortu baso babesle bat ez da ere, 0 hektaria ez da. Eta, behin eta berriro errepikatu egiten zaigun kontu bat, herrialde txiki honetan, eta da kontserbazioa ahaztu egiten zaigula. Eta ni gaineratuko nukena da, baso babesleak edo tokian tokiko babestuko gaituen basoa aldarrikatu beharko genukela. Hortaz arituko naiz, eta testuinguru honetan, eta baso biziak plataforma jaio izan den testuinguruan, bada Euskal Herriko basogintza kezka iturri bilakatu izan dela, ez da kontu berria, baina monokultibo handi honek eta pairatutako gaitzak, eta bereziki lurzoru ura eta bezdatean gaineko inpaktuak, ekarri izan ditu aldaketa handiak, eta guztion artean badaukagu erronka nagusi bat, eta da egungo testuingurura hurbiltzea gure basogintza politika, ezta? Eta batez be gizarte ororen behar izanetara ere. Kontutan hartu ezazue, Gipuzkoak badituela 200.000 bat hektaria edaduraz, eta basoratuta, Europa mailan portentai handienetariko izango litzateke 125.000 hektaria dituela, eta bitako erdie baino gehiago baso landaketak direla. Ez da basoa, baso landaketak. Kezka sortu izan da ere, Kutxabank bezalako entitate batek, berriro Lasau bueltan, egin izan duela Matarrasa erraldoia. Kezka sortatu zen, eta inkluso Europako, talde politiko batek, Europako politikari batek ekarri izan zuen, erakusleku gisa, esanez, nahiko da, behar ditugu bestelako behar izanak gaur egungo testuingurua. Zein da testuingurua? Aldaketa klimatiko biharteatenen galera eta esan genezaken izeberg baten erpinak direla, baina aldaketa globalaren testuinguru batetan bizi gara, ez da bakarrik Putinek Ukraina inbaditu izan duela, baizik eta aldaketa klimatiko esaten nuen biharteatenen galera, desberdintasun sozialen hemendio edo handipena handia, ari garela bizitzen, bizi kalitatearen murrizpena eta pandemia bada horren adibide aparta, ez da? Badaukagu energia krisialdia, erregai fosilen agorpena eta energia merkearen agorpena ere, eta ezinbestez transizio baterantz joan beharko genuke, eta batez be ondare naturala gorde eta errestauratuz, hor erronka kolektibo gisa. Badira, 50 urte justo, aipatu egin zutela, Mideus txostenaren bitartez, planeta honek mugak zituela, hazkundearen mugak,
bete izan dira 50 urte eta egin zituzten predikzio gehienak ari dira betetzen. Batzuk esaten dute aro geologiko berri batetan gaudela, antropozenoan, hain zuzen ere, non gizakiok bilakatu izan gerela eragile geologiko nagusia, eta badira 5 urte milaka zintzilari mundu osoan zehar izenpetu ingenduela gizarteari bigarren abisoa. Denborari gabe ari garela gelditzen gure bizimodu ero eta etengabeko hazkuntza ekonomiko hau lortu nahian. Bi kontu esaten nuen, bi erpin nagusi, aldaketa klimatiko esan daiteke bat, hartu izan dut 2022an uztailean argitaratu izan da IPCC-ko azkenengo txostena, eta alarma gorri edo argi gorri guztiak piztuta daude, eta pertsonen osasuna, bizitza, ondasun kritikoak direnak ere, energia, garraio eta bar, gero eta gehiago kaltetzen dituzte beroboladek, ekaitzek, lehorteek, goldeek eta itsasmailaren igoerak. Konstatatu egiten dutena da, ez direla neurririk hartu, eta CO2-ren metaketa atmosferan eragiten duela etengabeko temperaturaren hazkuntza eta prebizio txarrenak ari dira betetzen. Horren adibidea dira beroaldiak. Gipuzkoan eta Bizkaian beroaldiak pairatu izan ditugu, 3 jarraian maiatzatik hona, oso temperatura estremoak pairatu izan ditugu, eta 52 egunez gainditu izan ditugun ezagutzen ez genituen mugak. Eta komunitate zientifikoan ardura ikaragarria dago, klimaren 5 inflexio puntu bueltari gabe aldaketan sartu garelako, eta hau da, bueltarik ez duten aldaketa. Hau izan daiteke itsasko arronte aldaketak, izan daiteke temperaturak, izan daiteke permafrostaren desagerpena, eta bar. Urrun ematen du, ikutzen gaituztela kontu guzti hauek, baina kezka izugarri handia da Euskal Herriko zientzialeen kolektiboan baitan. Horren aurrean guk zer aspaldiari gara gauzak egiten, eta guk ere hartu izan dugu olako proiektuetan, eta aurreikusitako inpaktuak Euskadin, elkargo autonomiko honetan, ari gara ikusten. Esate baterako, gutxieneko temperaturan emendioa, euriak, gure errekek azkenengo 30 urtetan gainbera izugarria dutela kaudaletan, edo osasuna arazoak, beroboladak eta nola egon izan den hilkortasun tasa ikaragarri handia uda honetan hemen ere. Badukagu estrategia bat, klima 2050, Basque Country, eta 2 kontuei heldu egiten zaio, mitigazio eta adaptazioari, eta bereziki, batzorde honetarako propio diren helmugak, lurraldeen hilkortasunen aldetik, edo natur ingurunean erresilientzia handitzea, edo eta lehen sektorearen erresilientzia handitzea, emisioak murriztea, eta behin eta berriro azpimarratu egiten den kontua, badira azpiegitura berdeak. Azpiegitura berdeak edo naturan oinarritutako irtenbideak dira ekintza batzuk elemento naturaletan inspiratu egiten direnak. Eta hor erakusleio ona daukagu. Gipuzkoan zer? Gipuzkoan uda aurretik aurkeztu izan el informe de impacto y vulnerabilidad al cambio climático, eta hor besteak beste titularra izan zen, etxe honetako titularra Aldundian, Gipuzkoako biztanlearen 40%ak inpaktu larriak izango ditu klima aldaketaren ondorioz. Bero bolada aurretik, gerora pairatu izan ditugu. Eta txosten honetan, interes handikoa, por cierto, aipatu egiten dira, alkarren lotuta badauela ur baliabideak, lurzorua eta energia. Interdependentzia handi edukita, eta hor nabarmendu inbeharko genuke basola aldaketei dedikatu egiten diogun azalera. Besteak beste ura ardatz nagusia da eta hainbat kontuekin lotura du. Hemen ere aipatu egiten da zenbatekoa dan desastreen arriskuak. Eta testualmente esaten du baso espezieak badirela arrisku handiena dutenak eta pinua eta eukaliptoa bereziki hauskorrak direla. Beraz, baso landeketek desastre arrisku handiena erakusten dute, eta buelta emonez kontuari ez hori bakarrik, erliebeak, klimak eta praktikak, basogintzaren praktika hauek, lurralderen hauskortasuna bultzatu egiten dutela.
ez direlako azalera gitzi. Eta, bueno, adibide asko baditugu, Gipuzkoako zera dira, bueno, pues batetik higadura arazoak, beste konpaktazioa, beste alde batetik, bueno, pues pistaz jositako mazelak, badaukagu zerbait, Europan kutsatzaile gisa hartu egiten duten, nahi baietan, hemen ez, baina da, ezekidura zaman, sedimentu guzti hauek, adierazi egiten dutena da, etengabe ari garela lurzorua galtzen. Eta lurzorua eratzeko hamarkadak eta hamarkadak baditugu. Halako luxu bat, badaukagu hemen, bueno, pues, egurra ateratzeko. Ez, baditugu desarreglu hidrologikoak, eta, karo, kontua da guzti honek, edo guzti hauek ez direla mendian gelditzen. Han behien guztiok bizi garela, erreken gainean eta bar, pairatu egiten ditugu kalteak, arriskuak, hauskortasunak, eta txarrena, eskotez ordaindu egiten dugula guztia. Eta, bueno, arduratzeko kontu bada. Ez dut esaten dana txartu egiten danik, baizik eta hauskortasuna hortik datorrela. Beste erpinari helduko diot, eta da biodibertsitatearen galera. IPCC bezalako instituto bat badu ONUk, ere, eta da IPBS, eta hauek biodibertsitatearen kontuak ari dira ikertzen. Eta mundu mailan, bueno, ikusi egiten dute, ikusi gabeko erritmo bizi batetan ari garela espeziea galtzen, eta planeta, lur planeta guztiz eraldatua dagoela. Eta hemen ere, zer esanik ez. Donostiko udalak badu partzela bat, artikutzan, 100 urtez, apenas erabilera gabe gondala, baina izan daiteke ezagutzen dugun apurra. Gainontzeko guztia, bueno, oin dela 100 urte apenas zeuden zuaitzik Gipuzkoan, hori izan behar dugu ere. Ordan eraldaketa handia pairatu izan dugu, eta hauek azpimarratu egiten zutena da krisi hau geldierazteak gure garapen eredua eraldatzea eskatuko duela. Ez dakit krisi honek edo energiaren krisia edo aldaketa klimatikoak edo zer, baina aldaketak datozela argi dago, eta horri aurre egin beharko genieke batez be ongizate kolektiboa bermatzeko. IPBS-eko azkenengo txostena uztailan bertan argitaratu izan dute, eta besteak beste, esaten du erabaki politikoak hartzeko ardura duten pertsonak, natura balioen aniztasun zabala hobetu ulertzeko eta kontabilizatzeko beharraz ohartarazten du. Hau da, naturak bakarrik ez du ekoizten, egurra bakarrik ez du ekoizten, oxigenoa, interrelazioa aberatsa daude, eta pisa bakoitzak badu ere balioa. Eta beste gauza bat azpimarratu egiten du, intentsifikazioa esango dut, ideia txarrena dala guzti honetan. Euskal Herrian zer biodibertsitatearen ikuspegitik badaukagu etengabeko jarraipen bat, el estado de perspectivas del medio ambiente en Euskadi, eta jarraitu egiten dugu 2002tik 11 vektore, eta orokorrean joera ona ikusi egiten ditugu, 3 kontuetan izan ezik, biodibertsitatea, hondakina eta aldaketa klimatikoa. Ara, soporte biofisikoak kolokan ditugu eta ez ditugu hobetzen. Bai, garraioa hobetu egiten dugu, emisioak murriztu egin ditugu, hondakinekin egundoko arazoa daukagu, Zaldibarreko badalako esponente handi bat, baina biodibertsitatea eta aldaketa klimatikoa hemen ere azaldu egiten da, ezta? Eta bereziki esaten digu biodibertsitatearen kasuan, kostaldea, dun ekosistemak, ezeguneak eta basoak, badirela hauskortasuna handiena erakusten duten atalak. Guzti honen aurrean zer? Bueno, ari gara bizitzen nazioarteko mailan hamarkada, errestaurazio ekologikoaren hamarkadan, prevenir, detener, revertir degradación, eta batez ere, grito de guerra mundial para sanar nuestro planeta. ¿Tú qué vas a restaurar? Jarritzagun pilak, ez da? Erronka oso handia da, premia itzela, eta bete behar morala ere, datozen belaunaldientzako sarri esaten dugu, baina guretzako ere, kinka larrian gaudelako. Nik helduengo diot bi kontuei gehien ikertu izan ditudanak. Ura eta lurra, batera doan binomioa dalako, eta premiazko helburua. Honekin lotuta esaten genuen, badago industria, badago energia, badago osasuna, zuen plan horretan azaldu egiten zan bezala, eta simil bat jarriko dut eta da giza gorputzarena, eta hone batez imaginatu dezagun guk kardiologoak garela.
Odola, gorputza osoan zehar daukagu, ziztatu egiten dugunean, horra azaldu egiten da, sanetatik aparte, eta lurzoruan, erliebean eta bar, gauza bera gertatu egiten da. Badago, gorputza, eta da, arroa. Ulertzeko lurraldea, zeren eta arro hidrografikoan gertatu egiten diren kontu guztiek, uraren kalitate eta kantitatean eragina dute. Orduan, arroak, niotamen, igual, hobetu ulertuko da, esaten badot, Deba, Urola, Urumea, Oiartzun, Bidasoa, eta bar, ezta? Hoi dira, Gipuzkoako arroak, eta hemen, urak bideak hartu egiten ditu, eta batez ere kontutan hartuz gauza bat, eta da, euria egiten duenean, ez duela egiten urtegien gainean soilik, edo arreketan soilik egiten du lurralde osoan zehar. Lurraldean egiten dugun guztiak, beraz, ondorioak ditu bekaldean, ezta? Eta guk bereiztu egiten dugu, urdina, guztiok ezagutzen duguna, ibaietan dagoena, kanilan dagoena, edo aintziretan, edo erreketan, eta bar, eta ur berdea. Ur urdina, prezipitazioa da iturri nagusia, eta ur berdea da kudeatu dezakeguna ere, eta da landaredian dagoena. Halako guztiak eta forestala esate baterako, horren beste ura, horren beste usta hidrikoa emango digu. Eta zeren bitartez? Evapotranspirazioen bitartez. Gu mutikoa garenean asko elikatu egiten gara, edo nerabe batek, eta heldutasun batetan gutxiagorekin konformatu egiten gara. Landarediak gauza bere egiten du. Baso gaztea direnean, edo landaketa gaztea direnean, gehiago evapotranspiratu egiten dute, eta heldutasunean moteldu egiten dute. Ur berde hori kudeatu dezakegu beraz. Adaptazioen ikuspegitik, lurzoruaren funtzio hidrologikoa kontutan hartuz, landare kobertura faktore garrantzitsua da, eta hor, evapotranspirazioa funtsezkoa da. Eta behin eta berriro esaten dugu, lurzorua planifikazioan ez dugula kontutan hartzen, eta evapotranspirazioa balantze hidrikoetan ere astuta dugula. Esate baterako, nazioarteko ikerketek, hau da bilduma bat, esan egiten digute, basoa dagoen eremuetan, ur berdea handiago, kota handiago eramaten du, larreetan baino. Holako gauzak ari gara ikertzen, Europako proiektu baterako, nola kudeatu urtegietara, ur hartunetara, doazen urak edo hor goian dauden basoak eta landaketak. Hori jakinik, interesatu egiten zaiguna da, uraren usta handitzea, ezta? Esan nahi dut honekin, baso babesleak eta dana basoratu igual ez dela ideia hoberena. Gipuzkoan baditugu datu ere, hidrogeologoi esker, eta ikusten dugu sedimentuen esportazioa Gipuzkoan, hau da, zima lurzoru ari gara galtzen, eta lotura zuzena duela jarduera forestalekin. Ez egu interesatzen lurra galtzea. Eta beste alde batetik, lotura zuzena duela ere kudeaketaren intentsitatearekin, alik eta intentsuagoa izan, interbentzio forestala, alik eta lurzoru garela handiagoa, eta konpaktazio handiagoa daukagula, beraz, lurrak ezin duela filtratu, eta ezin dugu gero urgarden hori eskuratu ubegietan edo bekaldean, ezta? Eta gainazaleko isurketa handitu egiten da konpaktazio horri esker. Gauza bera, erosioa, konpaktazio, materia organikoen eta bizatearen galera daukagu, intensifikatu egiten direnean basolanak. Intensifikazioa ekarri egiten digu, holako desarrelu hidrologikoak, pistetatik ura zirkulatzea, edo matarrasa erraldoi hauetan, lurzorua galtzea, aparte impacto paisajistiko edo norberak nola interpretatzen duena guztia, biodibertsitatearen galera, eta bar. Gipuzkoan zer, esaten genuen azpiegitura berdeak, eta, badaukazu ere, nahiko berria dan proposamen bat. Eta horretan, badago, helburu garbi bat, eta da lurraldearen bazter guztiak konektatzea korredore ekologikoen bitartez. Helburu oso loablea da, 2003an Euskal Jaurlaritzak ere halako plan bat egin izan zuen, baina gero, urten poderioz ikusten duguna da, eserrez dugula lortu, azpiegitura handi bat datorrenean, edo poligono industrial estrategiko bat datorrenean, edo etxe bizitzak eta bar, plangintza hauetan, ez direla norma, ez direla lotesleak eta aintzat ez ditugula hartzen. Eta gero eta zailago izango da konektatzea ekologikoki lurraldea.
Nik adibide batetan zentratu izan naz, argi daukagu aldaketa klimatikoaren ondorioz, Uholde eta Lehorten maiztasuna areagotu ingo dala, eta orduan arreta zentratu beharko genuke, esate baterako Gipuzkoa baten, urtegietan. Bizkaian izan ditugu arazoak, zuek uda honetan momentuz ez, udazkena zalan datorren, baina baituzue ia baiara bakoitzean urtegi bat. Urtegi hauek, beraz, estrategikoak dira, dudik gabe. Zentralizatu izan dugu horniketa, eta estrategikoki asko balio dute. Nola tratatu egiten dugu plan honetan, loturak ezartzen. Inbertitu horretan hori da, Ibaidarreko urlamina. Bestera batetara ikusita, Noarbetik ikusi egiten badugu, badaude hor Mandubiara, eta hor dago Garin, eta barez, beste urtegitxo hori, eta ikusten dugu zein dan ara iristen den arroa. Hor jausten dan euria, lurralde guzti horretan, urtegira doa. Azpiegitura berde honetan, Mandubiako, edo Mandonegi parkatu zonalde horretan proposatu egiten da zonalde bat. Eta nik esango nuke, ari gara behin eta berriro planifikatzen, oin dela 11 urte planifikatu izan genuen babes perimetroak Gipuzkoako urtegietan, obra hidraulikotako sekzioaren bitartez, etxe honetan, eta ez dugu ezer egiten. Oin beste plan bat, ez da? Argi daukaguna da, Uholde sasoian erabakiak hartzea oso zaila dala, Lehorte sasoian ezer gutxi daukagula egiteko, beraz gauzak bare daudenean planifikatu eta ejekutatu ditzagun, ez da? Eta urtegin inguruan, babes perimetroak ezartzea oso ideia hona da, eta arro osoan. Horrek esan nahi du, hor ikusten duzue, Ostabe iparraldera begira, hor dago Urkuluko urtegia, berez normaz badu halako koroa bat, baina proposamena guztiz idatzita dagoena, eta da babes perimetro oso bat eratu, mimatzeko lur guzti horiek, eta mimatzeko berriro kardiologoren ikuspegitik arteria guztiak, erreka guztiak. Eta horietan nola mimatu? Ibaizarea indartuz. Egundoko arrantzea duelako eta oso egoera txarrean daukagulako orokorrean. Ezagutuko dituzue, Ibairetzako landaredi lerdena oso altua eta baina platainadiak dira. Gipuzkoan asko eta asko ditugu, erreka guztietan, eta interesatzen zaiguna da, bertoko landaredia egotea, benetako funtzio ekologiko asko bete egiten dituelako. Ibaiertzak indartu, preserbatu, kudeatu, hau, aleginak egin izan ditugu, eta, nik lehen entzun izan dotez, basotik, honetarako, 2 milioiko aurrekontua dagoela, nonbait, gure esperientziak, Urdei Baien esate baterako, askoz ere diru gutxiagorekin lortu izan dugu, Ibaiertzak lengoratzea, hainbat tramo luzeetan, kustodia akordioen bitartez. Banan, adosten, eta esanez, arteriak zainduen behar ditugu. Zenbat, ezin dugu bateri ordaindu gauza bat eta besteari bestea, baina eratu ditzagun erosketak, bintzat, pensatzen dut, hor daukagula interes handiena. Bai, urtegietara izuritu egiten diren erreketan, eta lurralde osoan zehar, sistema kardiobaskular hori sano edukitzeko, ezta? Badago ere beste kontu bat, eta Gipuzkoan egin izan dugula, badira urteak, eta da ibai prozesuak errekuperatzea. Ez ditugu kanalak behar ditugu ibai konplezuak, iturburuetan, euri asko datorrenean, eta etorriko da, abiadura moteltzeko, eta ekologikoki ekosistemak sano edukitzeko. Añarben, Arasez, Bidasoan, Leitzaranen unibertsitatetik egin izan ditugu proiektuak eta jarraipenak. Eta kasu guztietan helburuak asetu egiten dira. Inkluso Araxezen egin izan genuen koto pistikolaren hobekuntza. Eta, baitugu lanabesak esan nahi dut, baina ez da bakarrik hemen ustiaketara begira, intentsifikazio hori ideia txarra dalako, ez da? Eta badago ideia bat, aipatu egiten nuena, eta esan, zen olako neurriak hartu ditzakegun, ura modu naturalean atzikitzeko iturburuetan. Hirietan ere baitugu irten bideak honetarako. Baukagu, ibai konektibotasuna errekuperatzea. Ez da ideia ona arteriak trombos beteta dukitzea. Erabili egiten ez diren presak, ari gara botatzen,
Gipuzkoako Foru Aldundiak badu 2008an plan direktor bat, 10 urtez luzatu ingo dana, kentzeko 228 obstakulo edo oztopo, presa, azuz edo txikiak, ez da. Jakin ezazue, estatu mailan Gipuzkoak Duerorekin, Duero konfederazioarekin batera, dala handizaleena, eta martza hundian ari gara presa kentzen. Nio, trombo txiki horiek kentzen. Badaukagu eskun artean, momentu honetan proiektu handi bat, Horizon 2020 egitekoa, eta Aldundiak parte hartzen du, obra hidraulikoen bitartez, UPV-rekin batera. Proiektu, Deba ibaian kasu honetan, 10 presa kentzeko. Adibide asko baditugu, bide honean, artikutza guztu inda ere, esate baterako, eta kendu izan ditugu hainbat presa tarteko, baina erronkaz da hori bakarrik, ibaiak, badituzte ere, bestelako trombo eta ugariak dira. Irudi honetan ikus dezakezue, fondo zuria duena, kanalizazioa zenbatekoa da gure ibaietan. Gure ibaiek ezin dute alboetara jo, eta hori da erreken prozesu naturala, alboetara jo, goldea datozenean. Horretan, zentratu inberko genuke, intentzioak, behintzat, jakinik, Gipuzkoaren populazioen 94% gutxi gora bera, ibai gainean bizi dala, kostaldean espada. Bueno, lehentasuna dugu, hau da adibide bat, Bakion ari garena egiten, berreskuratuz, golde lautada eta marisma, golde efektu kaltegarri guzti horiek ekiditzeko. Beste erronka bat, basoak errestauratzea eta prozesuak. Eta honen aurrean, eztabaida oso zaharra da, ezkezue guztia berdina dira, inondik ere. Hiru arrazoi gutxienez baditugu, nolako zuaitza daukagu, alako basolanak. Eukalitadia landatu egiten badugu, 12-14 urtean makinak egongo dira. Pagadi betirako izten badugu, esate baterako, edo baso mistoa, bestelako basolanak izango ditu, zuaitz bakoitzak bere berezitatea propioa duelako, eukalitoaren muturreko kasu horretan bakigu biodibertsitatea akatu egiten duela, eta habitat babestu batzuk zuaitz zehatzeko osatu egiten dutela, eta behartuta gaude Europak izendatutako intereseko habitatak babesten eta indartzen. Aipatu egiten nuen eukalitoaren kasua, eta UPV-ek lankide batzuk egin zuten alako errebizio bibliografiko sakon bat, eta horretan ikusten dugu ez dala inondik ere negozio ona ikuspegi kolektibo batetik, jabearentzat akaso. Horrekin lotuta zen olako kudeaketa daukagun, eta esate baterako badaude detaile bat esaten du, ibaietara llegatu egiten da lurzoru asko, ur kolpea pasatu egiten danean, metatu egiten da, eta gure ibaien osasuna guztiz kaltetuta gelditu egiten da, sedimentuz estalita dagoelako ondoa. Ezin dute arnastu, hor bizi diren bitzoak eta bar, ezta? Ametzen ari naiz, eta biestatea faktore, minuto terdi, faktore nagusiak, soberan ezagutu egiten ditugu, zer merezi zaigun. Zelan bideratu kudeaketa gaur egun, nik esango nuke, kautelaz eta batez ere onura kolektiboa babesten, basotik ere, neukan hemen erreferentzia bat, eta, batez be, eta horreratu egiten dut, nik aurkitu izan nuen, Naturkon Gipuzkoak esaten duena, bendito abandono. Niretzat intentsifikatzea, esaten dute, baso landaketek 16% abandonoa dutela, ondo etorria abandonoa. Baina, ojo, partzela horietan, beste inbatetan bezalase, baditugu zer egin, lurzorua babestu igadura baldin badago. Konpaktazio handiko lurzoruetan eskua sartu beharko genuke, desarrelo hidrologikoetan lehenbailen, zera. Bestea, basoa txiri-txiri badatorrela, ez da problema, dibertsua dalako gainera. Eta, baditugu hainbat neurri, hainbat kontu eta horreta zentratzeko. Eta amaitu egiten dugu esaten, hau ez dala osasun krisi bat, ez klima larrialdi bat, krisialdi ekosozial erraldoia daukagula, aldaketa klimatiko horretan, badakigula aspaldi, baina ez dugula apenas ezer egin, joera aldatzea premiazkoa dala, etorkizuna horremenpe dagoela, baina jaz da gure seme alabena, gurea be,
Eta intensifikazioa ezin dugu gehiago bultzatu, naturari espazio eman behar diogula, arro ikuspegia bereganatu behingoz, ibai zarea indartu, sistema kardiobaskular hori, lurzorua ez abandonatu, gobernantza berri bat abiatu, eta hezkuntzari ere garrantzia emon. Eta eskerrik asko zuen arretatik. Eskerrik asko Diez jauna, orain batzarkide taldei emango diegu hitz egiteko aukera. Talde Misto Popularretik Kano jauna ez dago, beraz Elkarrekin Gipuzkoa taldetik, Muselo jauna, zura da hitza. Eskerrik asko Jose Radia jauna eta zure azalpenengatik eta oso interesgarria izan da eta me parece muy interesante cómo ha abordado el tema, en principio planteando de que somos todos, formamos parte de un mismo ecosistema, incluso las personas, y cómo es nuestra responsabilidad no seguir haciendo el daño que le estamos haciendo, ¿no? Cómo ha abordado el problema del agua. Efectivamente, el problema del agua va a ser importante. Ahora estamos todos pensando como locos en la transición energética, pero ya tenemos un problema actual que es el problema de la soberanía alimentaria, el problema de la alimentación, que no va a haber alimentación. De hoy día ya está habiendo problemas de suministros de alimentación básica, y la siguiente va a venir es el problema del abastecimiento del agua. Quiero recordar que este verano ha habido un informe europeo que decía que haciendo un estudio de toda la pluviometría de todos los países, resulta que todas las aguas de lluvia están contaminadas. No se puede beber agua de los ríos, y lo único que nos quedan son las aguas subterráneas, ¿no? Y luego purificándolas y tal. Entonces, el problema está ahí, debemos hacer frente, tenemos una competencia. Y la importancia que tiene esto en Guipúzcoa, sobre todo, ¿no? En Guipúzcoa tenemos una gran pendiente, desde la vertiente norte, una gran pendiente, desde los montes donde surgen los ríos. Normalmente suelen estar protegidos, pero conforme van bajando los ríos por las ciudades, se van encajonando, vamos encajonando los ríos y los vamos contaminando. Entonces, en realidad, los que vivimos en pueblos de Rentería, de Guipúzcoa, vivimos de espaldas al río, y yo creo que es importante que los ríos se conviertan realmente en verdaderos corredores ecológicos para que circule no solo el agua, sino también la naturaleza, y que sea un espacio de esparcimiento, abrir los márgenes, y yo creo que es una labor encomiable que hay que hacer. Renaturalizar los márgenes eso en el aspecto del agua. En cuanto ya a la situación de los bosques como al sector forestal, hay que decir que la situación es alarmante, lo dicen tanto las asociaciones medioambientalistas como los propios profesionales y los profesionales del sector forestal, ¿no? Es un problema que ha quedado en evidencia, y no solamente por la banda marrón, sino también por la crisis climática y sistémica que estamos padeciendo. Y eso es efecto de la mala gestión del medio natural que se ha hecho en Guipúzcoa, que incluye la pérdida de hábitats para las especies animales. Los problemas de los bosques son muchos, pero algunos ya los ha mencionado un poco, pero yo voy a mencionar los que tienen que ver con la Diputación. Que son problemas de gestión y problemas, por lo tanto, políticos, ¿no? Uno de los problemas que hay que solucionar en el tema forestal y en todo el tema de la naturaleza es la definición misma de los conceptos básicos. Cuando, por ejemplo, una asociación medioambientalista o una asociación ecologista habla de bosque, es diferente lo que entiende bosque un ambientalista que lo que entiende bosque la Diputación, por ejemplo. Y ahí nunca nos vamos a encontrar, o nunca se van a encontrar, nunca vamos a llegar a acuerdos, porque el diccionario mismo que usamos es diferente. Y ahí hay una importante labor que hacer. Bosque, masa forestal, superficie forestal arbolada, plantación forestal, abandono forestal. ¿Qué es un abandono forestal?
Los ambientalistas dirán una cosa, la Diputación dirá otra. Hay que ponerse de acuerdo. Hay que crear, lo primero, un diccionario. Otro problema son las políticas forestales que están ancladas en los modelos caducos del siglo pasado y que en este momento están totalmente obsoletos, ¿no? La cantidad de pino insignis que hay plantado no es más que la necesidad del siglo pasado para alimentar a todas las papeleras que teníamos en todos nuestros valles. Eso es así. Sin embargo, esas papeleras han empezado poco a poco a consumir papel reciclado y hoy día la mayoría utilizan papel reciclado. Sin embargo, las plantaciones apenas han reducido su superficie arbolada. O sea, los monocultivos de pino insignis siguen siendo lo mismo. ¿Cuál es el resultado? Demasiada oferta, poca demanda, poco precio, poca calidad, no se cuidan las masas forestales. ¿Y qué hace la Diputación? Pues subvencionar y subvencionar. Lo único que hace es subvencionar. Entonces ahí tenemos un problema, porque crean unos problemas estructurales en lo que es el sector forestal que está viviendo en un callejón sin salida. O sea, realmente hay que cambiar de políticas forestales y estamos viviendo el sector forestal de una manera, pues bueno, pues que hay que hacer algo, ¿no? Y por último, quiero nombrar los problemas que, bueno, pues eso, el problema sobre todo de las subvenciones y, bueno, tenía bastantes más cosas que comentar, pero bueno, tampoco me quiero extender y, bueno, agradecer al señor Joserra y bueno, nada más. Eskerrik asko Buselo jauna, Euskal Sozialistak taldetik, Albistegi jauna. Bueno, arratsalde on daneri eta ongi etorri emoten detzat paso bizirik arduradunari eta bueno, bakarrik esan oso interesgarria iruditu jatala zure aurkezpena. Benetan aberasgarria izan dela niretako zure aurkezpena. Zehose lehenengotik irakortzea noia, eta gero azkenian amaitzerakoan galdera batzuk egingo dizkizut. Vale? Eskerrik asko Albistegi jauna, EH Bildu. Ez, irakortzea noia. Amaitzan lortu izut. Testu badakat irakortzeko? Bai. Ekosistema naturalen eta pasaien degradazioa areagotu eginda azken aldian, hiri edapenarekin, azpiegiturekin, industriarekin, nekazaritzarekin, abeltzantzarekin eta beste erabilera batzuekin, bai eta baliabide naturalen eskaerarekin ere hazten ari den populazio batentzat. Degradazio horrek eragin negatiboa du bizi kalitatean eta giza ongizatean, eta alde batetik eskatzen dute ekoizpen kontsumo eta portaera ereduetan aldaketak egitea, garapen iraunkorrerako. Eta beste aldetikan, giza jarduerak berak sortzen dituen degradazio egoerak iraultzea. Testuinguru horretan, inoiz baino beharrezkoagoa da lehengoratze ekologikoari buruzko gida praktiko metodologiko bat egitea edo onartzea, baso autoktonari lehentasuna emanez. Ikuspegi berritzailearekin eta evoluzio bat eragiten duena orain arte erabilitako praktikei dagokionez. Lehentasunezko eremuen konserbatzio selektibora bideratua, natura ondarearen inventarioa eginez eta edo natura ondarea eguneratuz eta aldi berian ingurumen balio handiena duten eta leheneratzeko potentzial handiena duten eremuak ezaugarritzea. Ingurumen, ekonomia, gizarte, ospe eta lege izaerako aukerak emango dizkigun gida, baimena eman diezagun, biodiversitatea handitzea, aldaketa globalera egoikitzea, ekosistemen erresilientzia bultzatuz. Ekosistemen konektibitatea eta azpiegitura berdea sortzea erraztea. Lurraldearen kudeaketa iraunkorra hobetzea, baliabideen erabilera eraginkorra eta kapital naturaleri eta zerbitzu ekosistemikoen gehikuntza. Eta, galderak.
Baso biziriken jarduera bi ekaintzetan zentratzen da. Baso autoktonoa eta eukaliptoaren edo espezie inbaditzaileen desagerpenean. Udalerrietara joan zaretenean, nola hartu dira zure eskaerak? Zein izan da haien jarrera? Eta baserritxarrak? Ze esaten dabe? Eukaliptoa debekatzeko mozioa onartu den udalerrixetan, nola egiten dute kontrola? Eraginkorra alda? Kontrola. Eta diru laguntzei buruz, baldozue tokikora egokitutako eredurik, nola artikulatzen dira? Eskerrik asko. Orain, bai. Eskerrik asko albistegi jauna, EH Bildu taldetik, Otamendi anderea. Bai, eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman, Diez jaunari bere azalpenagatik, benetan argigarria eta interesgarria izan dalako, eta erabat bat egiten deulako berak egin duen irakurketakin, zentzu askotan. Egia da, berak foku asko jarri dula ibai arroen zaintzan eta ur sistemaren garrantzian, baina bai nahi nuke aprobetxatzea bere bigarren hitzartzeko tartea enfokatzeko gehiago, baso politikaren inguruan. Ez alperrik, aurretik izan dugu diputatu jauna eta Basotik Fundazioaren inguruan galdera batzuk erantzun ditu, eta bai galdetu nahi nieke ia nola ikusten duten azken finean Basotik Fundazioa aurkeztu zaigunean adierazi zaigu gizartearen edo gaur egungo baso jabeen zati batek basoa arazo iturri edo bezala ulertzen duela, eta gure ustez aukera bat da, ez? Baso kudeaketan horrelako zesioa jasotzeko aukera hori, aukera on bat bezala ikusten dugu, baina beti ere kudeaketan legoke gure ustez azpimarra egin beharra, ez? Eta horregatik oraindik inkognita bat dela dirudi, baina bai galdetu nahiko nioke, adibidez, pinuaren gaixotasunari aurre egiteko bi aukera ditugu mahai gainean, ez? Bat gehienetan aurrera eramaten ari dena, kriptomeria landatu edo espezie aldaketa bat egitea, eredu aldaketa bat egin beharrean, eta gure ustez askoz garrantzi gehiago luke edo gehiago sustatu beharko litzateke, basoa edo baso landaketak ez soilik zura egurra paradigman irakurtzea eta gehiago irakurtzea gizarte honen beharren aldaketa horretan, hau da aldaketa klimatikoa eta jendartearen aldaketaren baitan ulertu baso kudeaketa, eta zura egurra ustiatzeko bitarteko bezala ulertu daiteke, baina baita ere paisaia bezala aportatzen diguna basoak, aisialdirako gune bezala, eta batez ere uraren zikloaren erregulatzaile lana egiten du basoak, eta baita karbono ustulekuak lirateke basoak, ez? Eta nik uste garrantzia handia daukala basoaren ulertzea, basoa gaur egun askoz ere kontestu zabalagoan. Aipatu du Diez jaunak, ez, ustiak eta intentsiboak berarekin dakarrela lurzuru galera, lurraren konpaktazioa eta horren ondorioz filtrazioa gutxitzea, eta guk uste azpimarra handia egin beharko litzatekela mozketa eredua errebisatzean, bai? Soilketak ekidin eta askoz emaitza hobeak ikuspegi askotan ekarriko lituzketen entresakak sustatzea, bai inpaktu bisual asko txikiagoa delako, biodibertsitatearen zaintza bermatzen delako, uraren zikloa hobeto regulatuko litzatekelako, eta aldi berean ekoizpen tasa ona eta kalitate honekoa lekarkelako, eta gastuaren eskema murrizteare bai, ez? Olako matarrasa eta behin da berrizeko landaketa hoiek bultzatu baino, gure ustez beste eredu bat litzateke gure basoaren osasuna eta gure gizartearen osasuna bermatuko lukena, ez, aldi beren. Eta bukatzeko beste galdera bat luzatu nahi diot, Basotik Fundazioaren kudeaketaren inguruan beraiek zer proposatzen duten edo
eskatzeaz gain, ea nola ikusten duten, ez, basoaren onura edo ekosistema zerbitzuak konpentsazio monetarioen bidez sustatzearena. Bai, diruz ordaintzea adibidez, uraren erregulazioan edo karbono ustuleku bezala, basoak dakarren onura hori, ez dakit Europan badaude beste eredu batzuk, eta ia beraiek nola ikusten duten konpentsazio monetarioen gaia. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Otamendi Anderea, Euskal Abertzaleak taldetik, Galbert jauna. Eskerrik asko Diez jauna egindako diagnostikoarengatik. Nik uste Aldundiak lehen aipatu du, Larrañaga diputatuak Basotik Fundazioaren eskutik nahi dutela gauzatu Gipuzkoako baso politika jasangarri bat, gure ustetan 3 ardatzetan banatu behar da baso politika jasangarri bat, lehenik eta behin noski ingurumena kontutan hartu beharrekoa, bigarrena ekonomikoa, zati denok dakigu basoaren ehuneko gehiena esku pribatutan dagola, eta baita ere ez dezagun ahaztu sektore ekonomiko bat bera osatzen duela, atzo irakurri nuen, okerez baldin banago, igual zuk baino informazio bego izango duzu, baina irakurri nuen 6.000 pertsona bizi dela sektore hontatik, eta nola ez, 3. ardatza soziala izan beharko luke. Esan dezu, Gipuzkoa aitzindari izan dela, gauza askotan, nik uste Basotik Fundazioaren sorrera hau ere nahiko aitzindaria da, eta jartzen gaitula Europako hainbat herri garatuen alturan, ala nola Alemania, Finlandia eta Suedia. Eta nik hemen ikusten zure diagnostikoa eta aurkezpena egin eta gero talka bat ikusten dut, basoa zer daren definizioa zuk esaten zen duen, filmin bat jarritzen zen duen, bendito abandono, agertzen zena, gora ipatuz basoaren abandona ona dela, Aldundiak aldiz, horren kontra edo, borrokatu behar dela, Aldundiak basoak abandonatuta galditzeko arriskuari aurre egin nahi dio, eta hori da Basotik Fundazioaren zeregin nagusienetariko bat. Orduan, horren ingurun galdetu genizuke, zertan jarriko zenduke indarra Basotik Fundazio honen jardueran, lehen aipatu den bezala diputatuak 2023an hasiko do bere ibilbidea, 2 milioi eurokin, eta datorzen 5 urtetan 8 milioi euro inbertituko dira. Eta beste galdera bat izango litzateke, ea zenbat jabegoekin egin dezuten akordioak zuen eredua aurrera eramateko. Eskerrik asko Galbert jauna, Diez jauna zuez berriz hitza. Eskerrik asko den hori. Okerez banago elkarrekin Podemosetik galdera zuzenik ez da egon, ez da? Ez da egon, bale, konforme. PSOEko ordezkariak, nik argitu behar gauza bat, eta ni Baso Biziak Plataformako kide aktibo ez naizela, elkarteek osatu egiten dutelako, eta ni naiz kolaboratzaile, eta interesa adierazi egiten duena horako kontuetan, eta gonbidatu bat naiz. Eurek proposatu zidaten, beraz, tamalez, eta ez dakit eurek hitza hartu dezaketen, baina ez dakit zehazki erantzuten batetik zenbat udaletzek onartu izan duten mozioaren bilakaera, nola egiten duten aurre, zure galderei, ez da, edo diru laguntzak baldago einkizun modelorik, edo horako zerbait aipatu egiten zenun. Posible balitz eurek erantzutea, nik ez daukat erantzuna, sentitzen dut. Nahi bezuertik, nahi bezu nutzeterri, nahi bezuertik, nahi bezu hemendik leku eba da, netori nahi bezu. Atxalde hon eta eskerrik asko aldez horretik Zuzera, Zabala jauna? Bai. Pekaso. Baso Bizia Plataformako kidea naiz, Rafa bezala, eta igual eguneratzeagatik handatuak ez gara 15 talde, dagoeneko 20 gara.
danak behar zuzenean ez behar bada basoarekin lotutakoa, baina gehiena bai. Eta orduan erantzuten zure galderari, esan behar izan guk egin genula jarraipen bat, hainbat udaletan egin ziren mozioak eta bar, orduan egin genuen lan bat iaz, irailean jaso genitun, eta elgetan aurkeztu genitun, zenbat herritan zer nolako mozioa egin ziren, nork aurkeztu zuen, zein izan zen emaitza, eta zertan datzan mozio horren gora berak. Orduan, Gipuzkoari dagokionez, hemen dokate laburpena, gure web horrian sartzen bazarete, handozkazu datu guztiak, eguneratuak, eta lau mozio mota aurkeztu dira. Eukaliptoa debekatzea, eukaliptoaren moratoria, lur eosketak, baita ere lur lagapenak, kustodiak, eta hori dira nagusienak. Eta orduan, onartu zirenak, eukaliptoaren debekatzean adibidez izan dira Bergaran, Antzuolan, Itxasondon, Oiartzun, Oñatin eta Usurbilan. Nirak egan ez, egu dakigunez. Moratoria onartu zutenak izan dira Zumaia, Ordizia, Legarreta eta Ikastegi. Lurrak erostea erabaki zutenak, maila batean edo bestean, lurra publikoak izan daitezen eta gero udalak horrekin eta herritarrekin adostuta egin zezaten, bere ikuspuntotikan egokia deritzona, dira Olaberria, Laskau, Orendain eta Baliarrain. Eta bestelako mozioak Soraluze eta Mendaro, ez bat eta ez bestea, ez pixka bat. Eta onartu ez zirenak Eibar, Motriko eta Algoibar. Orduan, badaukagu guk eredurik, gu zuzenean, gu plataforma gara, ez gara erakunde bat. Gozatuta gaude, herrietan sortu diren hainbat talde herritarrak, nolabait sorrera izan da, hemen aipatu dena, hau da, gaixotasuna pina dira, monolaborantzarena, eta horri nola erantzuten ari zaion eukaliptoaren ezarpenarekin, ez? Orduan, horre piztu gaitu eta horrek batu gaitu. Eredurik, gu aurten hasi gara egiten ekainean, eta gure asmoa da jarraitzea horrela urtero, baso bizien eguna. Eta aukeratzen dugu guretzat esanguratsua den herri bat, aurrera eman duena nolabaiteko proiektua. Hemen ez daukagu katon badun esaten den, hau bai, hau ez, eguneko egunean. Orduan, herriak bere kasa joaten dira egiten bere proposamenak aurrera eramaten. Eta gu aurten aukeratu dugu Itxasondo. Itxasondo aukeratu dugu. Eta Itxasondo baditu eredu batzuk gobernatzeko erosi dituen basoak. Eta egon ginenan, eta ikusi egin dituen, eta basokaten hain bat proposamen eraskotakoak. Batzuk izan daitezke, zerbitzu ekosistemikoak inbestetan aipatzen direnak, urre regulazioarenak eta bar, beste batzu ziren adibidez ultzaman egiten dena, eta da parke mikologikoak, eta arantzadirekin batera egiten nahi dira lan bat, ikustatzeko horren bilakaera nolakoa den. Eta bar. Orduan, guk aurten Itxasondo hartu dugu. Datorren urtean, badaukagu buruan, beste bi herri edo, izan daitezkena Amurrio edo Berritxo. Eta, hori zure galdera erantzunez. Bestea, gero, ez dakit, zuek galdetu duzu zerbait, zuzenean, ez etortzen hain burura? Galdetu dut, ea ze eskaera egingo zeniokete Aldundiari basotik fundazioan, non jarri behar dan indarra zuen ustetan, eta gero baita ere galdetu dut, ea zenbat jabeekin egin dezuten akordioak eta edo kontratuak edo, ez dakit nola aigartza den akordiotara, nola formalizu zuten. Ez garen ez fundazio bat, eta ez garen ez erakunde bat, ezin ditu galako gauzak egin. Guk egiten dugu, gure plataforma osatzen duten herrietako basobiziekin, saiatzen gara udaletxeekin harremantzen, eta beraiekin adosten, pausoak, ez? Adibidez, Eibarren gu basobiziak erosi behar du seguramente, ez dakit, etarea batzuk. Beste batzuk kustodian, Soraluzerekin batera, Lurgaia fundazioaren bitartez ere, kustodiarekin, gero haiekin lan egiten dugu, nola lan egiten dugu? Haiek egitute lan pedagogikoa eta lan teknikoa, eta gu joaten gara gure jendearekin eskaintzen diguten lekuan landareak sartzera, ez landare bat. Osea, 5, 6, 7 bertakoak. Eta orduan guk ez daukagu, ez dakit nola baiteko egitura horrela aurrerateko. Ez daukagu 2 milioi, eta ez ditugu izango 8 milioi, nahiago genuke izatea, eta orduan erakutsiko genuke zetarako garen gai. Ez dakiten antzun dizuan. Baixkat, kompletatu dezaket? Kompletatu dezaket? Bai. Bai, horri.
Bueno, ni Rafa Perez nahi, Baso Biziak kidea. Eta Basotik fundazioa entzun dugu Larrañagaren bere azalpenak, eta esango izuek guri ze gertatu zegoen. Guk entzun gendunean Basotik, horren beste diru bideratu bihartzala baso abandonatua, ez dakit Amazonas, o Selva Negra, o zer esan liteken, ez? Guk ez dugu lertzen baso abandonatua zer dan. Eta orduan, junginan estatutuen bila. Sartu ginen horrialdean, Eusko Jaurlaritzaren fundazioen horrialdean, eta Basotik fundazioa esan agertzen inuntik. Orduan egin du, eskatuko dugu izena, eta geuk egingo dugu fundazio hori, ez? Eta oantxe Larrañaga erteran galdetu diot Basotik fundazioaren berri, eta esan dit ez dala existitzen, dala BSTK. Basotik fundazio ez da existitzen. Eta esan diot, eta zela sartu zuen 2 milioi euro fundazio bat ez bada existitzen, eta esan dit diruen sarrerak eta reglatuta daudela, ez dakit nik hori ja niri iestu egiten zatez. Baina, bueno, pixka bat kompletatzen eduk esan doana, mendien kudaketa, basoena, basoak gehien bat gozizketan landaketa forestalena, egur kudeaketa. Egur kudeaketa erabatea esan liteke, gaur egun egiten den bezala, landara guztiak batera sartu, landara guztiak batera bota. Matarrasa bezala ezautzen duguna. Beste sistema asko doz, Europan gainendu dianak, honen kalteak ikusita, matarrasa sistemak egiten du gu bezalako eremu baten, olako terreno aldapatzuak, lur bustintzuak, eta hemen egiten da neuri kopurua ikusirik, kalteak onurak baino handiagoa direla, balantza horretan ikusirik, beste sistema batzuk gainendu dia. Baina hau izan, igual 120 urte, Suizan, gero junta zabaltzen leku askotan. Suizan gertatu zan hause bera, han ezaukaten pinuin ziniz, zakaten abetoa, biziabiez, eta han gertatu zan berdina, orduan ikusi zuten, ze arazo zeto zen, egin zuten modifikatu landaketa forestalen esplotazio moduak. Osea, dana inventauta do, hemen ez gea gauza berriak esaten, orduan zer egiten da? Egiten da esplotazio bat, mendimagal baten, arbola guztiak bateraz botatzeko eran. Erabiliteke 2 espezie, 3 espezie, 4 espezie, o espezie bat erabiltzen baldin bada ere, danak bateaz bota, edade desberdineko zuaitzak elkuitzen. Beti on behar da kubierta forestal bat, lurra estaltzen, euriak lur hori ez desadan eraman. Orduan, Basotik zer egin dezake? Lehenik, lehen Javier Buzelok oso ondo esan duen bezala, lehengo hitzaren signifikatua ondo azaldu gizarteari. Gizarteari ondo azaldu zelako beharra dagon egurrare bai. Ez gea esango hain utopikoak esan hau gurea dana perfecto eta gero jungo gea Uruguaira o Brasilea o bestelek o Afrikara handikan egurra ekartzea guretzat, ez? Guk egin behar duguna da garantizatu guk behar dugun material hori lortuko dugula. Eta eduketa oso lan onain deue, kalkulatu deue gitxiko erabera zenbat hektaria esango zian. Gure beharrak azetzeko. Hori esan da ikusi behar dugu gure mapa zela dan. Oso ondo azaldu dugu Joserrak, dakabla leku oso pendiza hundidunak, baina badaukau lautadak ere, mendi tontorrak eta, dia leku batzuk, esango dugu, komila artean, sakrifikatu dezakegunak, egur hori, egur industrial hori, hartzeko. Neri gustarentzat problema handia txikitzea, eta herri jutea. Gure herrian adibidez, arauzuzioarioak egintzian, justo zute handi baten ondoren. Hasi zan berritxun zutea, taliatu zan Elgoibar arte, eta errezan, bi baserri barne, jendea jontzan bizitza galtzeko zorian. Eta orduan, arauak egin zutenak, oso ikuspuntu honarekin, egin zuten herriaren planifikazio berezia. Egin zuten konservazio eremuak, diala gure kasuan Arno, Artadia, Kostako Barrenak, Deba ibaiaren ertzak, eta akuiferoak
betetzen dian leku bat, astigarre bat baiara, eta hori. Beste leku batzuk ipini zeuen, ikusita egoera oso txarrian zegoela, eta pinudia zela jaunda jabe, berriro ez gertatzeko hori, entzuten hobekuntza ambiental horretan buga batzuk jarri. Eta han jarri zian, sartu behar dia derrigorrez eremu horretan, sartu beharko zian, ez talako betearazi, bertako zuhaitzak. Bertako zuhaitzakin diru atatzen da, muga bakarri pasatu behar deu. Eta ikusi behar deu, handikan etortzen dian aristi enborra hundiak, justu hemen barrikak egiteko Rioxan, mueble honak egiteko, eta han ere diru atatzen dugu, beste sistema bada. Eta hobekuntza ambiental hori daukau, mutrikun horrela azalduta. Gero daukau, eremu forestalentzat, beste eremu batzuk, egurra behar da, eta hor. Eta, karo, arazoa zer da, neri tokatu zat eremu forestala eta eukalitua jarri dezaket. Eta bestia da hobekuntza ambientalean da ezin du jarri. Orduan, Gipuzkoan sortu da kooperatiba bat, errez beti errez kooperatiba, bere idea da mendi bateko jabe guztiak batu. Eta zu dakazu hobekuntza eta nik forestala, engo deu danon artian, urbanismoen egiten dana. Bati tokatzako zona berde eta bestia bidea eta bestia, baina egiten da nahasketa bat eta konpartitzen die gastoak eta onurak. Nerezat Foru Aldundiaren hildoa esan beharko zan hori. Eonge azkeneko urtetan, 6 milioi da zehozer, dirua gastatzen, banda gorrien gaitzak sala, indemnizazioak, lantaketa berriak. Diru partida horrekin, naturkonetikan kalkulatu zan, ondo egiten doa nahi, 200-300 euroko hektareako diru laguntza bat ematea posible zala. Ondo egiten doa nahi. Zuk egiten badezu gauzak, danon orurarian, ura daukaula, oxigeno daukaula, lurra mantentzen da, biodibertsitatea, aisialdia, ari lagundu. Gaur egunean egiten da, subentzioak eman, teorian, gure ikuspuntuz, gaizki egiten doa nahi. Orduan, Foru Aldundia badaka erramientak herria beraz bat gea, oan kanutaz pasatuko dugu, baina herria beraz bat gea, badaukau aldatzeko aukera hori. Orduan, basotik egin behar duna da sektorea ikaso egin, porque sektoreare ikaso egiten behar da, baina beste guzti hori ere bai. Eta gero daukau ardatza zientzia. Daukau unibertsitatea, baina munduko aditu onenetakoak. Eta daukau neiker, eta daukau 1000 organismo lagunduko deuenakoan. Bakarrikan zentratzen bagea sektorean, hori da pampa hoi, hambre pa mañana. Orduan, zela konpaginau ekonomia eta ingurumena. Guk ikusten dugu oso posible. Eta Foru Aldundiak niretzat enbiargo zen bolako mai bat antolau, eta hasi biharrenian boske abandonado bezala esaten, igual leku askotan boske abandonado hori beharrezkoa da. Eta orduan enbiardia konpaginau hori, ekonomia eta ingurumena. Nik uste posible dela, eta bentsat ameneotia zuek horre demostratzeu, ez? Intentzio egon dela, gauzak bideratzeko. Ez dakit uste dute gehiena erantzun da gelditu dela, ez da. Rafak aipatu egiten zuen, akaso zuke aipatu egiten zenuena, ez? Interesak egin daitezke. Hemen daukaguna da aldez aurretik pentsatu beharra. Espezie bakarra daukagunean eremu batetan, oianpea garatu egiten da ere, baina interesaka bat egiten badugu danak txikitu egiten da. Oso zaila da, horren junto handatuta duen zuaitzetan, marabilak egitea. Zarbait beti saiatu egiten dira salbaten, baina ez da erreza. Are gutxiago eukaliptoarekin, guztiz mekanizatuta dagoenean, tarea guztiak, ez da? Ja, 20 metroan behin, pistak zabaldu egiten dira, eta makinak hor sartu egiten dira, eta ez da ezer salbatzen. Bai, eskerrik asko. Orduan, uste dute planifikazioan dagoela erantzuna, eta ez gerora zailtasunak, ez, datozelako. Baditugu ere, bestelako aukerak, eta adibidez,
adin askoko pinudiek biodibertsitatearen gordeleku apartak dira. Ikerketa asko baditu olakoetan, hegaztiekin, intsektuekin eta bar, baina orduan sakrifikatu beharko genuke handagoen egurra, ez ikutu. Oianpea ganoraz datorrelako, eta txorien kasuan esate baterako, baukau dibertsitate handia. Nik, saltu egiten dut, zure gana, eta, abandono ona dala. Nik, eskura daukadalako, esaten nuen, bendito abandono, naturkonek esaten zuela dibidea jarri izan dut, nik non inbertituko nituzke ogorleko lehenengo eta behin, ikusita abandonatutako lur ere moietan, non dauden igadura arazoak, non ditugu pista batzuk bilakatu egiten direla ubideak, non ditugu hainbat elementu kaltegarri. Hau da, hirigintzan arkitektuek ondo arautu egiten dute, pisu bat abandonatuta dagoenean zuriak dira kargak, ezta? Horre, teiatuan edo aleroan arazoak baldin badira. Hori, saiekera egon izan dira, horretara eramateko. Baina beste gauza da esatea, euneko 16an abandonoan dago, eta esatea ustiatu, edo ustialekoak dira, egurreko izteko berriro. Nik melodia horretatik jo nahi izan dut esanez, lehentasunezko gauza jarditzagun mai gainean, esate baterako, ur horniketa, biodibertsitatea, uholde arriskuak, etortzen danari aurre egitea aldez aurretik, zebeti, esaten nuen, uholde momentua dagoenean, edo salbamentuak operatu dezala, eta besteok ezer gutxi egin dezakegu, ez da? Goazen ikusten, zeintzuk diren momentu honetan lehentasunak, eta non ditugu litologiagatik, arriskuagatik eta hauskortasunak, eta hor, bultzatu, akaso, askotan, ezer ez egitea. Badakigu, abandono horretan, biodibertsitatea bereziki Gipuzkoan eta alik eta gehiago ekialderantza, bertako basoa egundoko indarrarekin datorrela. Hor daude, CO2ko ustulekuak, hor daude, biodibertsitatearen gordelekuak, eta bar, pazientzia, denbora, izango da kontua. Niri, ez dira nire hitzak zehazki esaten dugunean, intentsifikazioa ez dala ideia ona, hori IPBS-eko txostenak esaten du argi eta garbi, ni bat egiten dut horrekin. Bakarrik horretan zentratzea, Jesus, baditugu honezkero 56.000 hektaria momentu honetan. Badirela, baso, elkartearen bitartez, edo bakarkako jabeak, eta bar. Hemen badaukagu sistema oso bat egurra ekoizten, eta bar. Ez da, galzorian dagoen eremu bat. Galzorian daukaguna da, naturak guk bultzatuta, horretan ez dago zalantzarik, eragindako hauskortasun horiek. Hori adierazi nahi nuen. Eta ezagutzen ditugu, baso batzuk berez, etorritakoak, eta hau bai, aizialdia, paisaia, oin udazkena etorriko dala eta eskertu ingo dugu. Argitzearen apurtze bat hori ez. Orduan ni, Basoti Fundazioa, akaso, aztertu du, izan daiteke desio bat ez, aztertzea olako partzelatan, hauskortasunak non dauden, eta ez pentsatzea bakarrik hori kultiboan jarri behar dugula, baizik eta leku estrategikoetan egonik, bestelako esku hartzeak behar dituela. Edo bakean itzi. Eta, izan daiteke, eremu, egundoko dirutza dagoelako, pentsatzen du guzti horretan. Nik unibertsitatetik behiratu izan ditut kustodiako kontratuak eta bar, bereziki Bizkaian, Nafarroan indugu, Katalunian egin izan ditugu, beti udaletzen eskutik, eta ordaindu egin izan dugu bataz beste, azken urtetan, metro karratu bakoitzeko euro bat. Lagapen gisa eta errekonozimentu publiko baten bitartez esanez. Honek jabeak, itzi izan du, ibaiertza, minimizatzeko uholde arriskuak, bizoi europearra, hemen badaukazu dekretu eta guzti, Bizkaian bezala ez da, favoratzeko, edo ez dakiz anfibio, edo biodibertsitatea, edo pasaleku gisa. Eta, presupuesto horrekin, 2 milioiekin, nik pentsatzen dut, egin daitezkela, onura kolektiboen alde, zerbitzu ekosistemikoak ongi izate eta horren alde, hainbat gauza.
baina dibertsifikatu ditzagun helburuak, ez? Hori da eskaera nonbait. Eskerrik asko. Eskerrik asko berriz, Ier jauna, berba da, azkenengo txandan, orain bigarren txanda irekiko dugu, eta gero zuko bukatzeko nahi badezu. Orduan, bigarrengo txanda hasiko gineke, elkarrekin taldetik, Buselo jauna. Eskerrik asko, presidente jauna. Bueno, muchas gracias tanto a José Ra como a los integrantes de Basoak Bizi, todas sus explicaciones. Me han preguntado, no he hecho ninguna pregunta, ¿no? Realmente no me atrevo a hacer ninguna pregunta a un profesor de la universidad que lleva años trabajando, 25 años trabajando en Guipúzcoa sobre ese tema. Me parece, bueno, pues que ha sido, pues bueno, una lección, ¿no? Entonces, bueno, aunque luego sí que haré una pregunta finalmente, lo que sí que me gustaría hablar en este último apartado es la vinculación que tiene Guipúzcoa con la naturaleza. Estamos aquí hablando con personas de la sociedad civil, con personas de la universidad que se han unido trabajando en un mismo sentido, hacia un mismo lado. Guipúzcoa siempre ha tenido una vinculación muy fuerte con la naturaleza y no es en balde que la Federación Guipuzcoana de Montaña es la federación que más federados tiene de toda la península. Tiene casi 15.000, 16.000 federados anualmente. O sea, eso algo tiene que ver de la vinculación de las personas guipuzcoanas con su misma naturaleza, ¿no? ¿Por qué? Porque tenemos una naturaleza muy rica y porque ya hemos dicho que la masa forestal en Guipúzcoa es más de la mitad del territorio, que tiene unos problemas muy importantes. Y nada, resaltar un poco el ejemplo de cómo la sociedad civil se está trabajando junta con unos modelos nuevos, con unos modelos diferentes. Sin embargo, la Diputación está todavía anclada en unos modelos del siglo pasado, ¿no? Entonces, la sociedad, la Diputación tiene que abrir los ojos, porque lo que no se puede hacer es perder el potencial que tenemos de la sociedad civil y de la sociedad organizada. Es un potencial. No son, o sea, los grupos medioambientalistas y ecologistas no son enemigos de la gestión, no son enemigos de la Diputación, aunque por la Diputación se crea que sí. No son enemigos. Todos queremos mejorar nuestro medio ambiente y queremos mejorar todos los problemas de gestión ambiental. Simplemente es definir conceptos. Por ejemplo, cuando hablamos de gestión, la Diputación ya asimila gestión con intervención forestal. Pero no, la gestión no solamente es intervención forestal, la gestión es información, es impulso de estudios, es organización y planificación. Entonces, la gestión no solamente es actuar y subvencionar. O sea, hay muchas cosas que hay que hacer. Hay que hacer una planificación que no está hecha. Entonces, eso es un trabajo que tiene que hacer la Diputación, porque la Diputación se está quedando sola. Se está quedando sola en este tema, ¿no? O sea, seguro que todos los de aquí estamos de acuerdo en lo que ha dicho el profesor de la Universidad, José Ra, vamos. Entonces, aquí en la Diputación tenemos un pequeño problema que tenemos que solucionar. Y luego una pequeña pregunta que quería hacer, la última. ¿Qué departamento, usted ha dicho que lleva un montón de años trabajando en Guipúzcoa, ¿con qué departamento está trabajando todos estos, trabajos sobre los ríos y tal? Nada más. Eskerrik asko. Buselo jauna, Euskal Sozialista taldetik, Albistegi jauna. Bai, bueno, eskerrak azalpenagatik, hiruroi. Ni elgetatik ni ez neban ezagutzen hori laburpen hori egin duzun hemen. Nik ezagutzen eban Eibarren eta Elgoibarren eta Mudrigun eukaliptoren mozinua bertan behera geratu zala, ni baten neon itzan da, bueno, esan erosua izan. Baina egisa esan biot, ni bartin nator, eta hango delegazioan badakazu Eibarko baso bizirik, harreman hona daka udaletxearekin eta lan bikaina egiten ari da. Urtean zehar... Igual, biztaz. Bueno, esan biot, lan bikaina egiten ari zaretela, urtean zehar ez dakite garbiketak, landaketak, ibilaldiak, urrunago joan barikan, duela pare bat aste ospatutako
mugikortasun hastian horbe egon zineten, joazan azte kliman ere, dinot, lan bikaina benetan, da, zoriundu nahi nizueke gure partetikan. Eta, besterik ez, bakarrik esan talde sozialisten partetikan, gure atia zabal-zabali dakazu zela, proposatu nahi dozuen edozetarako hemen gare, eta, dakizunez, Espainian transizio ekologika gidatzen ari gara, eta kolaborazio oro ongi etorria dela beti. Eta, nahi duzunean, hemen gaude, eta eskerrik asko. Eskerrik asko, markatu, albistegi jauna, EH Bildu taldetik, Otamendi Anderea. Besterik gabe gure aldetik eskerrak eman berriz ere etorri zaretelako. Gogorarazi akaso, EH Bildu taldetik bi aldiz saiatu garela batzorde honetan basogintza politikaren inguruan eztabaidatzeko ponentzia eskatzen, eta bi alditan ezezkoa jaso dugula Aldundia gobernatzen duten alderdien aldetik, eta legealdi honetan ez dut uste berriro eskatuko dugunik, baina inoiz ez da berandu horrelako ponentzia bat martxan jartzeko gerora ere. Gure aldetik lanean jarraituko dugu, eta baita ere baso biziakeko osatzen duten taldeekin elkarlanean jarraituko dugu, eta eskerrak eman eta berriz arte. Eskerrik asko Otamendi Anderea, Eusko Abertzale taldetik, Galvez jauna. Gure partetik ere eskerrak eman. Aipamen batzuk besterik ez ditut egingo, esaten zen duen lehen herri-zerri jun behar gehala ez, arazoa konpontzen, arreta jartzen herri bakoitzen, egia da, herri askok daukatela planes de gestión forestal sostenible, baina nik uste azkenen ikuspegi orokor bat behar dela, azkenen Aldundik da baimentzen duena zer landatu eta zer ez, geroz ditugu arautegi zorrotzak, geroz eta zorrotzagoak, hori esan beharra dago, eta nik uste herrietan baina nik uste ikuspuntu orokorra ere eukitzea importantea dela baso politika bat antolatzeko. Gero baitare argitu diazu, bendito abandonoren ze hori, posten naiz esan da ezunarakin, zati nik uste Basotik fundazioaren web horrean sartzen baldin bazarete, bertan dago galdera pilo bat, egin dan bere funtza, zer dan eskaintzen duena, eta baitare arreta jartzen du hortan, ez bakarrik ez du jartzen arreta kultiboan bakarrik, baitare aipatzen du, besteak beste, jolaserako eta aisialdirako erabiltzeko, paisaia zaintzeko, faunaren eta floraren biobirtzetatea mantentzeko, polinizazioarako, beraz nik uste Aldundiak baitare guztia kontutan izango dela, eta ikuspegi orokor horren baitan, jardura diferentek izango itxula, baten edo besten, beraz horrekin gelditzen naiz, nik usteet aukera dagoela, elkarlan bat egiteko, zati nik usteet danak daukagula, larritu da garela dagoen egorerekin, eta danon elkarlanen, seguro gaia aberastuko dugula, eta pauso zain dogok emango ditugula, besterik gabe. Eskerrik asko Galvez jauna, bukatzeko, edo Diez Pérez edo Zabala jaunak, zue 10 minutu bukatzeko. Bale, eskerrik asko, nekari jauna. Harin, justo Elkarrekin Podemosetik galdera bat bidiratu izan duzula, zen izan da, horren arte, saia, lan izan duena guzti honekin. Bereziki ingurumena eta obra hidrauliketakoak izan dira. Historikoki UPV-rekin batera, hitzarmenak edo proiektu amankomunak izan ditugula. Izan ditugu Europako proiektuak, LIFE proiektuak, izate baterako Aiako Harrian, egin izan zen proiektu handi bat, hori izan zen 2005-etik aurrera, eta horretan identifikatutako arazo bat zen, Añarbe urtegia oso estrategikoa, zer esanik ez, Gipuzkoan, badago arazo bat, kolmatazio arazo bat. Gero eta sedimento gehiago iritzi egiten direla urtegiaren ondora, eta egin genuen diagnostikoa unibertsitatetik ikusten genuela zan, nahiz eta basoratuta egon, basoiek ez dutela heldutasun nahikorik, eta ez dagoela ubidetan konplexutasun estrukturala, antzemateko eskisto eta sedimentu guzti horiek. Eta orduan modu esperimental batetan,
sartu izan genituen 5 erreketan, egur presak, eta hainbat tokitan egiten da bezala, nazioarteko mailan, eta ikusi zer egina zuen ikuspegi geomorfologiko batetik, ikuspegi biologiko eta uraren kalitatearen aldetik. Hori abia puntu bat izan zen, gero Araxesera bajatu ginen, Leitzarango biotopo babestura, gerora Urumean ere, eta egin izan dira olako hitzarmenak. Zorionez, Gipuzkoan, eta esaten nuen, eta ez Bizkaian, nez eta handik etorri, obra hidrauliketako izen horrenpean, oso ingenieril eta gelditu egiten dela, izan dituzue bi teknikari, bata COVID-ek eraman zuen, zoritzarrez, Patxitamez, eta beste bat jubilatuta dagoena, Feliz Izko, hasiera batetik zientzian egundoko konfiantza izan dutela. Eta hortik etorri izan dira, hainbat hitzarmen, esate baterako ikusten genuelako, hemen egundoko inbertsioak egon izan dira, ibaien depurazioan, ezta? Zer esanik ez, oin dela 30 urte, 40 urte, bitza iritzi egiten zan, edo nola, edo jartzun errekan, edo denalakoa. Eta ikusi egiten duguna da, gitzinaka, erreka horiek berreskuratzen badoazela, baina ailegatzen da momentu bat, biodibertsitatea esate baterako, ez dala hobetzen. Eta olako enkargua bat izan genuen, ekohidrologiako ikerketa taldean, eta esperimentuen bitartez eta bar, ikusten genuena zan, gaitasun biogenikoa guztiz murriztuta dagoela industriatik, mendietatik eta bar datozen sedimentuak direla. Eta bestalde batetik ibaiek, erreaktore biologiko naturalak direla, ez dutela espazio eta ez kaudal nahikorik. Oso interbenituta dagoela. Zorionez ere, hemen badaukazue, oin dela 37 urtetik, ibaien kaudala eta fisiko-kimika jarraitzeko sistema oso potentea. Europa mailan honetarikoa. Etengabe, en continuo, neurtu egiten direlako kaudalak eta hori fisiko-kimika. Eta horrek joku ikaragarri ematen du batez ere kudeak eta hobetzeko. Hortik etorri izan dira hartu eman gehienak. Azkenengo hau, esate baterako erakutsi izan dudana, Horizon 2020, dira Europako proiektu partner pilo bat, bazkide pilo bat, kasu honetan 43 instituzio Europa mailan eta unibertsitate eta bar, batera junginen proposamenean, Deba ibaian dauden 10 oztopo obsoleto, kaduzidadea du lizentzia eta bar, kentzeko, ibaien konektibotasuna badalako, hori izaten nuena, trombo hitza oso egokia da horretarako, eta erreka guzti, Kantauri aldeko erreka guzti hauetan josita ditugu, baina da 13. mendetik edo arinagotik, etengabe egin izan dira. Eta horretan, apostuak dira. Apostuak, nik talde politikoa nor dauen hor, baino uste dut identifikatu behar ditugula borondateak, eta era berean teknikarien lana. Konfiantza sustatzeko, eta gero, ari gara, estate baterako proiektu horretan, behingoz, beste dimentsio bat emoten, interbentzio, zirugia horri, eta da, heziketa eta partaidetza. Jendeak ulertu dezan, zergatik egiten dugu, adibidez, jende asko ulertu egiten duena da, presa batek doai asko eskin egiten dituela. Ez daki ostera, golde arriskoa emendatu egiten duela, biodibertsitatearentzako oztopo handia dela, errekan errekuperazioa zehar oztopatu egiten duela. Eta orduan, bagoaz, askoz gauza gehiago egin daitezke, dudik gabe. Eta, zuk esaten zenun, kasu horretan, aisialdia, fauna, paisaia, eta bar, nik ikusita neukan, baina faltan bota izan dut, eta hortik abiatu izan naiz, lurzorua eta ura, ardatz, hori barik ez garelako ezer. Eta hori da binomio bat, bikote edo matrimonio edo alkarren lotuta duela eta baso politikarekin erabateko lotura duena. Eta hortik etortzen zaizkigu, aquellos barros, estos lodos, goldeak, kalteak, eta bestea, ez? Eta orduan hori gaineratu behar dugu koktelera, eta norabide, beste gobernantza, mota batetan, gizarte zibilarekin batera, eta hori esan ez, zer dakigu, non ditugu olako esperientziak, aberastu dezakegu begirada, posible da, nik hori izugarri eskartzen dugu, eta gure aukeren arabera beti ere kolaboratzeko guztiz prest.
Eta, bueno, eskerrik asko, danogatik. Zeret, Zagola, zerbait izateko? Bai, pixkat, zela esan duzun transizio ekologikoko Madriden da zela dagoen, gogoratu zat, zelaban etorri bihardian CO2 zurgatzeko diru laguntzak, ez? Aipatzen, urteak aipatzen, eta gero, arrisko handia da CO2 zurgatze horren diru laguntzak banatzen baldin badugu ondo egiten dutenen artean, forestalistan artean, eta gaizki egiten duten dana batea, osea, diru berdina repartitzen bada jende askoan artean, ez du emaitza onik emango. CO2 zurgatzeko diru hori banatzen baldin bada bakarrikan ondo egiten dutenen artean, diru bat esango da eta aliziente bat esango da. Konprobatuta dago ziklo motzeko landaketak, eukaliptua, pinua, horrek CO2 zurgatzen dute bere hazkuntzan. Baina bere landaketan, bere moztuetan, transportean, balantzea hartetzen dugu, gero gaina egiten baduzu papera, o egiten baduzu paletako, zeitsuan CO2 zurgaketa hori galdu egiten da, hori balantzea negatiboa da. Bertako basoak, arbola sarrak, hor dauden orbelak, hor dauden materia organika kapa, hor dauzen sustraiak, horre bai zurgatzen dutela CO2 epe luzeako. Interesatzen zaku solitarioen trampak ez egitea gure buruai. Eta diru laguntza horrek eta onura ekonomiko ematen dutenak, diru laguntza aldin badatoz, ondo bideratu eta orduan eraginkorrak esango dira. Diputazioak zela gauza horretan badaka eskumena, hori da garrantzitsua. Ondo egiten duenai lagundu, eta besteai ez lagundu. Bueno, eta eskarrik asko baso biziak elkarteko ordezkariei, didaktiko eta interesgarria benetan, urren arte, eskarrik asko. Zuei. Bueno, ondo zoi, ondo gara, bale? Bueno, eta honekin laugarren puntura pasako ginateke, eskaera ekonomia sustapeneko, turismoko eta landa inguruneko batzordeko lehendakaria zuzenduta, tiket bai sistemaren ezarpenak izan dituen ondorioen berri izateko, dendarten elkarten agerraldia antolatu dezan, EH Bildu batzarkide taldeko Unai Iraola jaunak aurkeztua. Karrere jauna. Eskerrik asko. Bueno, hau gain abuztuan presentatu genuen eskaera hau, eta nik uste dute, dena daki tiket bai plazoka martxan jartzen nahi dela, eta 2022 urtean. Azkenen martxan jorra, eta komertzio txiki eta ostalarientzat azaroak bat izango dute derrigorrez indarrean jartzeko eguna. Orduan, gu uste dugu, Gipuzkoako 2005 komertzio biltzen dituen dendartean elkartea, bere iritzia jakoi berko genukela, honen gainean, batez ere kexak izan dituztela, zen beste tiket bai sistemarekin berarekin, baina nola ezartzen nahi den, eta plazoekin eta moduekin. Orduan, uste dugu komertzio txikiak eta ostalaritza, neko garrantzia dutela gure lurraldean, eta berien ikuspegia bantzuteko parada ona dela, horretarako. Eskerrik asko Karrere jauna, batzarkide taldeen Buselo jauna, elkarrekin. Euskal Sozialista taldetik, EH Bildu taldetik pentsatzen dut zuek zareten ez, eta Eusko Abertzaleak taldetik. Guk ere gaude, ados gaude agerraldi hau edukiatzearekin, eta ez dugu inongo arazoiek ikusten dendartean elkartearen agerraldia gauzatu dadin. Beraz, ditugu hainbat irizpide emate, 5, 6, 7, 8 eta 9 puntuak, eta gero 10. puntuan beste hainbat puntu. Ez dakit iruditzen zaizuen behar bada debatea posible den edo zain gai ezberdinak izan da debatea elkarrekin egitea, gero bozketa aparte inberko litzateke. Elkarrekin. Bueno, orduan, hasiko gineke txikinetik handirena, Buselo jauna.
eskerrik asko, presidente jauna. Bueno, pues bueno, haré todos los temas seguidos y luego las votaciones separadas, entonces, ¿no? Vale. Bueno, en el asunto número 5, la emisión de criterios sobre el plan de aves necrófagas, aquí tenemos que decir que una vez más la respuesta que nos presenta el Gobierno es el continúa trabajando. Pues en nuestra opinión, si continúa trabajando como hasta ahora, nosotros no estamos de acuerdo en este sentido. Nos dice continuamente, nos dicen que continúan trabajando en el cumplimiento y ejecución de los objetivos y directrices contemplados en el plan de gestión, pero sin embargo, el plan de gestión no está aprobado. O sea, es decir, trabajan para el plan, pero sin el plan. No sé si a eso se podría llamar nepotismo ambiental o algo así. Si no hay un plan aprobado, no hay nada que podrá ser contrastado, no hay nada que podrá ser evaluado. La virtualidad de los planes es que marcan claramente los procesos, los objetivos, los contrastes y los seguimientos, y las evaluaciones según unos indicadores objetivos. Y una vez más, en este departamento se está trabajando sin ninguna mínima seguridad jurídica. ¿Qué grado de cumplimiento se consigue si no hay un plan que lo respalde? ¿A qué partida se atribuyen los gastos que se están realizando en estos momentos? Y bueno, hay una cosa que ya dijimos en el pasado día, en el Pleno de Política General, el pasado miércoles. Desde el 2004, es decir, desde hace 18 años, no se ha aprobado en Guipúzcoa ningún plan de gestión de ninguna especie protegida. 18 años. Actualmente en Guipúzcoa tenemos únicamente 3 especies de planes aprobados. Desde el 2013 no se ha declarado en Guipúzcoa ninguna zona protegida, zona especial de conservación. Y eso que la Red Natura 2000 es materia exclusiva de la Diputación Foral. O sea, que llevamos demasiados años para que tengamos esta respuesta. Entonces, bueno, y eso también va para los de Bildu, que estuvieron gobernando de 2011 al 2015 y no hicieron nada en este sentido. Entonces, bueno, también va para ellos esta crítica. Y bueno, luego siguiendo en el siguiente punto, en el punto 6, la prevención de gripe aviar, bueno, parece que sí que está actuando para la actualización de los registros y bases de datos, entonces vamos a votar afirmativamente. En el espacio marítimo protegido Jaizkibel-Ulia, realmente es que, claro, se propuso una propuesta de resolución que luego fue modificada y planteada, como siempre, desde los partidos que sustentan el Gobierno, y la respuesta es acorde a la propuesta de resolución que se hizo en aquel momento. Nos vamos a abstener porque no dice nada. En cuanto al asunto 8, el tema de la propuesta de resolución de los polinizadores, una vez más, desde nuestro grupo impulsamos una propuesta que, una vez más, fue descafeinada por los partidos que sustentan el Gobierno. Nosotros pedíamos un plan específico, tal y como marcan, pues bueno, vienen desde Europa, luego desde Madrid, pero aquí no lo queremos. Pero es como en el caso de los planes de gestión de las especies amenazadas. En este departamento trabajan sin plan, sin planificación, de forma improvisada y desorganizada. ¿Y luego qué resultados podemos obtener de todo esto? Pues bueno, pues parece que a la Diputación le compensa todo esto. Y en cuanto a las respuestas de las emisiones de criterio de las mociones que vienen a partir del monográfico sobre la guerra de Ucrania, bueno, no voy a extenderme y vamos a abstenernos en las dos. Nada más, muchas gracias. Eskerrik asko Buzelo jauna, Euskal Sozialista taldetik, Albistegi jauna. Dandanak onartuak eta komentari zuri bat bez. Eskerrik asko, Albistegi jauna, EH Bildu taldetik, Carrere jauna. Bai, gu 13.2022an, hau da 7. puntuan, hori baiezkoa bozkatuko du, ze azkenean eskatzen zena eta, bueno, aldundiaren erantzuna berdintxoa dira, ze egia da. Eusko Jaurlaritzak ez ere egin arte, ezin dela zer egin. Eta gainontzekoetan, abstenituko gara guztietan, azken finean beti arazo bera ditugu, da hain heteroak dire erantzunak, hain jarrai dezagun eta guzti horretan,
bueno, ez esko, ez baiezko, bueno, azten ditu ingo gara, gainontzeko guztietan. Eskerrik asko Karrere jauna, Eusko Abertzaleak taldetik, Gamboa jauna. Machadok dioen bezala, caminante no hay camino, se hace camino al andar, beti daukagu eztabaida berdin oposizioko taldeekin, gauzak bizirik dauden dinamikatek eta prozesuak dira, eta proiektuak ere, eta orduan noiz gauza bat guztiz gauzatzen den, edo gauzatzeko bidean dagoen, edo urratsak ematen ari garen, beti dago eztabaida bera, eta ez dauke zentzu handirikan. Sartuko naiz askar puntuei errepaso bat egiten, adibidez, 5. Foru Aldundiak Hegazti nekrofagoen baterako planaren helburuekin eta gidalerroekin bat egiten duela dio, eta bueno, sinistu egingo diogu helburuekin eta gidalerroekin bat egiten duela, eta asmo bat helarazten digu. Planaren implementazioarekin jarraitu, hau da, gauzak egiten ari dira, eta entzun degunaren norbait entzun diogu, zentzu honetan plana onartzeko izapideak hastea izanik bere asmoa. Horregatikan 8/2022 mozioa betetzat joko dugu. Gero daukagu 6. puntuan, gripe abiarren, Hegazti gripearen gaia. Aurki irekiko da autokontsumorako hegaztien eskortak nekazal ustiategien registroan alta emateko aldez aurreko komunikazio egiteko tramitea, eta honela autokontsumorako hegaztiek dituzten herritarrek Foru Aldundiari aitortu egin ahalko diote bere eskorten datuak. Udalei helaraziko zaizkie datu horiek, eta baita ere nola badago laguntza bat martxan, erregistroan dauden horiei autokontsumorako eskortak ere aitorpena derrigorrezkoa dela gogoratuko zaie nekazal bulegotik pasatzen direnean diru laguntza hauek eskatzerako momentuetan edo momentuan. Eta bestalde 2022ko apirilaren bateko aginduaren bidez, ekonomia garapenaren sailburuaren hegazti griperen evoluzioa ikusita, efektuarik gabe utzi zuen hegaztien konfinamendu neurriak, eta aire zabalean hastea baimentzen du. Beti ere gaixotasun bilakaera kontutan hartuz, erabakiak aldatu daitezkelarik okertuko balitz. Ontzat emango dugu, orduan, 12/2022 mozioa betetzat jotzen dugulako. 7. puntuan, hemen Jaurlaritzak Jaizkibel kontserbazio bereziko eremua handitzea baieztatu behar du, eta baieztatzen duenean Foru Aldundi honek kudeatzeko izapideak hasiko ditu berez komunitatean oinarrituz. Horrela, ezinbestez, 13/2022 mozioa betetzat jotzen dugu, eta gero 8. puntuan daukagu polinizazioaren gaia. Hemen Foru Aldundiak gai hau beste aldundiekin eta Jaurlaritzarekin bilerak egin dituela dio, hildo egokitik jarduteko, eta eraberean nekazaritza ingurumeneko neurriak eta ekoizpen ekologikoko edo ekologikorako laguntzat mantendu izan ditu, eta horien artean polinizazioa sustatzen duten ekintzak, ekitalde honetan indartuko direnak dio Foru Aldundiak, eta guk sinistu egiten diogu horrela izango dela, eta berez 25/2022 mozioa ontzat joko dugu ere bai. Eta gero 9. puntuan daukagu 11/2022 mozioa, eta hemen mozio betetzat ematen dugu ere bai, eta hemen puntua doket, inbasioaren lehen asteetan edo lehen astean Foru Aldundia erakundeekin, eragile sozial zein ekonomikoekin elkartu zen lehen balorazioa egiteko, eta ekonomian eta enpresetan izan ziteken edo izaten ari zen ondorioak aztertzeko. Baita ere, Gipuzkoako refuxiatu maila eta Txernobilko aurren elkartea deituak izan ziren, errefuxiatuen etorreraren jarraipen zehatza egiteko, eta Foru Aldundia jarraipena eman dio guzti honi, une bakoitzean neurri egokiak hartzeko, horregatikan baita ere mozio hau ontzat
emango dugu. Eta ulertu dut 10. puntutikan 12 mozio hartzen dituela beste bigarren txanda batean. Hau luze egingo zaigu orduan rollo guztia botatzen baldin bade. Bueno, hor egingo dut oso gauza errexoak esateko 10. puntuaren azpian dauden puntu guztiei ere betetzat emango ditugula eta gure baiozko bozka jasoko dutela eta ez zaituztet gehiago aspertuko arratsaldeko ordu hauetan. Bueno, eskerrik asko orduan Gamboa jauna, bozkaketara pasako genake, 5. puntua irizpidea ematea bidezkoa bada, Euskal Autonomia Erkidegoan Batasunaren interesako hegazti nekrofagoa kudeatzeko baterako planari buruzko 8/2022 ebazpena betetzaren inguruan. Aldeko botoak, aurkako botoak, abstentzioak. Aldeko 6, aurkako 1 eta 3 abstentzio. Beraz onartzen da. 6. puntua irizpidea ematea bidezkoa bada hegazti griperen arriskuari buruzko 2012 ebazpena betetzaren inguruan. Aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 7 eta 3 abstentzio. Onartzen da. 7. irizpidea ematea bidezkoa bada Jaizkibel Uliako itsas eremuaren inguruko 13/2022 ebazpena betetzaren inguruan. Aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak. Aldeko 9 eta abstentzio bat. 8. irizpidea ematea bidezkoa bada polinizatzailea konserbatzeko estrategia nazionalari buruzko 25/2022 ebazpena betetzaren inguruan. Aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. 9. irizpidea ematea bidezkoa bada gizarte eragileekin lankidetzan neurri zehatzak eta eraginkorrak hartzeari buruzko 11/2022 mozioa betetzaren inguruan. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. Eta 10. puntuan irizpidea ematea bidezkoa baldin bada 4/2022 Ukraina eta Errusian lan egiten duten enpresei babesa ematearen ingurukoa. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. Irizpidea ematea 5/2022 lurraldeko turismo sektoraren sustapena eta lehiakortasuna bermatzaren ingurukoa. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. Irizpidea ematea 6/2022 lurraldeko enpresen lehiakortasuna sustatzearen ingurukoa. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. 8/2022 kalitatezko enpleguaren aldeko apustuaren ingurukoa. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. Irizpidea ematea 9/2022 gure enpresa ehuna indartzekoa. Barkatu, aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. Irizpidea ematea 10/2022 erakunde arteko elkarlana indartzekoa. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. Irizpidea ematea 12/2022 lurraldeko esne sektoraren sortu den egoera larriarena. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. Irizpidea ematea 13/2022 lurraldeko haragi sektorean sortu den egoera larriarena. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. Irizpidea ematea 14/2022 lehen sektoreko eragile ezberdinekin partaidetza dinamikak areagotzearen inguruan. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. Irizpidea ematea bidezkoa bada 20/2022 elkarrekin lanean estrategiaren ingurukoa. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Aldeko 6 eta 4 abstentzio. Eta bukatzeko 23/2022 enpresen likidazioari eta kaudimenari buruzkoa. Aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak.
Aldeko zi eta lau abstentzio. Eta honekin orduan bukatuko dugu gaurko batzordie, eskarrik asko etortzeatik eta urren arte. Ondo segi. Boto esplikazioa. Gora ematen madin eguruak, pues esango nuke, Ez dago eskubiderik. Bukatu da. Leheneko txanda ditzen badezu. Bukatu da.